Nafarroako gobernuak, Nafarroako kirolaren eta gazteriaren institutuaren bitartez, aurkezten du Kirolarloko bitartekaritza bulegoak. Kirolaria, epailea, entrenatzailea baldin bazara edo kirolaren arloan bestelako jardunik egiten baldin baduzu eta zuk ala beste pertsonaren batek kirolean arazorik baldin baduzue, nahaspila batean egotekotan, gatazkarik baldin baduzue edo laguntza behar izatekotan, kirol gatazketan esku hartzeko bitartekaritza bulegoarekin harremanetan jarri baizik ez duzu egin behar. Bitartekotasun lanak gatazkak konpontzeko metodo bat da. Aurrez aurre dauden bi aldeen arteko liskarrak borondatez konpondu daitezen eta akordio askionak lortzeko helburuarekin pertsona batek egiten dituen lanak dira. Nafarroan bitartekaritza lanak egiteko tresna esartzeak kirol sektorearentzako aurrepauso garrantzitsu bat ekarri du. Isilpeko laguntza emateko eremu berri bat da, doakoa da eta pertsona aditu batek kudeatzen du. Profesional horrek kirol gatazken bitartekaritza lanetan eta kirolaren inguruan gertatzen diren bortizkeriei eta jazarpenei aurre egiteko prebentzio lanetan eskarmentua du. Te doy la bienvenida a la Oficina de Mediación Deportiva. Kirolean, bizitzan bezala.